Eta euskararen kaleko erabilera neurtu da udalerri euskaldunen mankomunitateko herrietan bigarren aldiz eta 2021eko neurketek 2017koak bereko emaitzak eman dituzte, baina ñabardura batzuekin ere. Ikerketak eman duen azaritzeko gurekin dugu pantailaren beste aldean, Gari Goikoetxea, Webmako teknikaria. Eguerdion, Gari? Bai, kaixo, eguerdion. Oro har, zeintzuk dira ikerketatik atera dituzuen ondorio nagusiak? Lehen bizi ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak Webmako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 60% pasatxo, Webmako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren bi aldeak dauzkagula gure udalerrietan. Batetik arnaskuneak izango genituzke, Webmaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldune ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak. Horietan beste eta baino euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu jaitsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanleko kopuruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Beraz, titular bat izango genuke batetik 2017ko erabilera berbera izan dela Webmako udalerrietan oro har, baina horren azpian txanponaren bi aldeak izango genituzke. Eta era berean ondorioztatu daiteken beste gauza bat, erabilera zuzenean dagoela ezagutzarekin, zuzenean lotuta dagoela, baina ñabardurak ere badirela eta horrekin nahikoa ezagutzarekin nahikoa ez dela baita ere, ezta? Hori da, ikusi dugu udalerri batean zenbat eta euskaldun gehiago, kalean euskara gehiago entzuten dela. Noski hori logikoa ere bada, azkenean jendeak behar du norekin hitz egin, ingurua euskalduna baldin bada, kaleko hizkuntza nagusi euskara baldin bada, ingurua zure inguru euskara aritzen baldin bada, horrek berak norberere bultzatzen du euskaraz aritzera, eta hori da zuzen ere udalerri euskaldunek eta arnaskunek euskararen normalizazioan duten garrantziaren erakusle nagusietako bat, bai? Euskaraz bizitzetik, euskararen normaltasun horretatik gertuen dauden eremuak direlako. Ikusten dugu ere, ñabardurak egin behar zaizkiola horri, batetik ikusi dugulako eremu euskaldunen horietan, arnaskune horietan bilakaera negatiboa dela, eta horrekin batera ikusten dugu adin taldekako erabilera ere ez dela berbera. Askotan aurreiritziak oso errotuak izaten dira, bai, umeek eta gazteek ez dutela euskaraz egiten helduek adina edo adinekoek adina, gure azterketan, beste azterketa guztietan bezalaxe, berretsi da, gure herrietan ere, arnasgunetan eta udalerri euskaldunetan ere, umeak direla euskaraz gehien egiten dutenak, ondoren gazteak, eta atzerago daudela helduak eta adinekoak. Beraz, uste dut, argazki bat mahai gainean jarri duela azterketa honek, eta orain gerituko zaigun etxeko lana izango da, udalerriz udalerria hausnartu, zer eman duten emaitza hauek, eta horren argitan neurriak hartzen jarraitu. Izan ere, esan duzun bezala umeak dira, gaur gaurkoz euskaraz gehien aritzen direnak, eta adinez gora egin ahala, apaltzen duaten dela erabilera hori, beraz, orain datu horiek aztertzeko unea, ezta? Dena den, egin duzuen ikerketa honetan, zenolako prozesua izan da, izan ere, hainbat solasaldi, milaka solasaldi, beste milaka solaskide ere behatu dituzue, beraz, sakona da egin duzuen ikerketa. Bai, kasu honetan, kontuan izan beharko genuke, euskararen inguruko gainerako ikerketa gehienak ez bezala, kasu honetan ez gara inkesta bati buruzari, alige jendeari guk ez diogu galdetu, kalera irteten zarenean ze hizkuntzatan egin ohi duzu, baizik eta jendeari ezer galdetu gabe, gu geu irten gara kalera, behatzaileak irten dira kalera, eta aprobetxatu nahi nuke hau behatzaile horiei guzti eskerrak emateko, gure herrietan ehunka behatzaile aritu direlako neurketa hau posible egiten, sistema aldetik, sistema ez dauka konplexutasun handirik egia esan, behatzaileak kalera irteten dira, telefonoko aplikazio batekin, eta finean zer egiten dute entzun, kalean da bilen jendea ze hizkuntzatan ari den, eta jende horren ezaugarri batzuk jaso. Batetik haien sexua, bestetik adintaldea, eta bestetik elkarrizketa horretan aurrik presente badagoen ala ez. Bai baitakigu aurrak tartean daudenean euskararen erabilera nabarmen handitzen dela. Beraz, 3 ezaugarri horiek jaso, hiztunari ezertxo ere galdetu gabe, beraz adinarena esate baterako gutxi gora bera egiten da, bai? Daukan itxuraren arabera apuntatzen da ze adintaldetakoa den hiztun bakoitza, eta ikerketa honen indargune nagusia zein da, ikerketaren volumena, bai? Herrietan datuak fidagarriak izan daitezen elkarrizketa eta jende asko harrapatu behar da hizketan. Alegia hau ez da arratsalde batean, herri txiki bateko plazan jarri eta ikusi egun horretan jendea ze hizkuntzatan ari den, hau egun batean bai eta hurrengoan ere bai egin egiten da. 16 orduz behatu ditugu gure udalerrietako kaleak herri bakoitzean, eta datu aldetik ikerketa mardula da. 75.000 elkarrizketa baino gehiago jaso dira gure herrietan,
229.000 lagun baino gehiago entzun ditugu hizketan gure herrietan. Beraz horrek hori biztanleriarekin, udalerri hauetako biztanleriarekin konparatzen baldin badugu, esan nahi du herri hauetako kaleetan ibiltzen den biztanleriaren parte handi bat jaso dugula. Espero dezagun gehienetan biztanle horiek konturatu gabe jaso dugula hizketan, eta horren emaitza da gaur atera dugun ondorio Uemako herrietako kaleetan zenbat euskara entzuten den. Baduda barik datu fidagarriak, bazkarrik asko Gari Goikoetxean gurean horietako batzuk partekatzeagatik. Eskerrik asko zuen ondo izan.